Lehenik eta behin, publikoak proiektu honi emandako erantzun bikainaren aurrean nire postasuna azaldu nahi nuke. Bi kontzertuan, 1000 ikusletikora batu ziren kirolderian. Honako hau, 11 belaunako kultur ekiltaldi batentzako datu garrantzitsua izanik. Euskal Herria osotik, bertaratutako jende ugari izan genuen gure artean, eta posgarria da oihartzun hori lortu izana. Parte hartze datu hauekin batera, bertaratu ziren pertsonen balorazioa oso positiboa izan dela ere nabarmendu nahiko nuke. Horietako askok lehen mailako ikuskizuna izan zela aitortu baitzuten. Balorazio positibo honen beste alderdi bat ikuskizunak izan zuen izaera solidarioa da. Alkate moduan, Europa mailan autismoa duten pertsonen arreta erreferentea den gautena bezalako erakunde bati ekonomikoki lagundu eta ikusgarritasuna eman izanak izugarri pozten nau. Agerraldi bat ikuskizuna gainera gure simboloak indartzeko balioa izan du. Jose Antonio San Miguel konpositorearen musika konponketa ausartekin eta Juan Cruz Igerabide idazle entzun-zentzurak eginiko euskarazko letrek ilagonako esarkia berritu detelarik. Horren arira, momentu hau baliatu nahi dut. Datozen Santillo Jaietan eta San Martinetan, doinu eta letra berri hau, balioan jarriko dugula herritar guztientzako ezaguna izan dadin eta erabil dezagun. Emanaldi, ikuskizun eta lan berezi bat, non parte hartuko zuten herriko altziren eragile guztiak, edo nahi izan duten eragile guztiak, adin guztietakoak eta mota guztietakoak, inungo berizkerarik egin gabe, eta bestetik gure ingurumariko jende profesionalak, bai musikari, antzakilari, dantzari, argiztatzaile edo denagakoak. Saiatu nintzen hortarako ahalik eta talde oparoena eta emankorrena biltzen. Eta uste, bildu garen taldeak, bai bertakoak eta bai kanpokoak hori ulertu dugula, hortan buru belarri implikatu gara, lan asko egin da, lan asko egitea eskatu diet guztiei, eta erantzuna ala moduko izan dela dudarik ez dut. Eta osatzen ez zetera, horako ekitaldirik beste inon Euskal Herrian ez dela sekunda egin. Eta hori pozgarria erantzat, eta nik uste bertan izan zirenak eta nagusiki gaztetxo eta aurre, bai edesarrikoak eta bai antzatalikoak berezikiz, hauek bai dira gure geroa sekula aztuko ez duten zerbait izango dela, eta ez bakarrik hori, beren hemendik aurrerako ekitaldietan eta sorkuntzetan erreferente izango dutela eta konfiantza izango dutela, bereiek ere protagonista izan dituzkela gauza berezitan, ez? Zer, nik uste, kultura nabarmen, gure kultura eta kultura hor dela garatu eta zabaldu behar dugun ondarerik garrantzitsuena gure gizartea duintasunez aurrera egingo badu.